Maiatzaren 28ko hauteskunden ondorena eta uztailaren 23ko bigarren hauteskunden prisman bihar osatuko dira udal eta foru gobernuak, badirudi, geroa bai eskuratuko duela berriz ere, Nafarroako parlamentuko presidentetza, aldiz txibitek utziko ote du aldaketak aurrera egin dezan Nafarroan, Gipuzkoan, Eusko Alderdi Jeltzalea PSE-rekin gobernatzeko prest da honezkero, eta Araban Alderdi Popularrarekin akordioa beteko ote du Eusko Alderdi Jeltzaleak, Labastidako udala besteak beste emanaz, ikusteke egun handia izango da edabidentzat, guk astelenan ekarriko dizuegu guzti hori, izan ere, bakizue, gaur ostirala dela eta aste honetan, bai, aste arte eta 13 halaxe etorri da aktualitatea. José Luis. Javier Salutregi mentxaka, joan da aste honetan, injustizia itzela, 1888 makrosumarioaren biktima handietako bat, eta Gara egunkariko portadak orrialde nagusiak hala gogoratu du aste honetan. Agur Salu, zuzendari, izan ere, duela 25 urte, egin egunkaria, itxi zuteneko zuzendaria, kazetari erreferentziala eta karisma handikoa. Aste honetan joan da batatxi, eta ikusten duzue, baita binetan ere, zoazte lasai, eta hartu zerbait nire omenez. Gaur, nik zarratuko dut. Halaxe joan da, Javier Salutregi, egin egunkariko zuzendaria. Están sirviendo ya la del estribo. Ahorita ya no sé si tengo fe. Ahorita solamente ya les pido que toquen otra vez la que se fue. Hizkuntza irizpideak ezartzea. Hizkuntza irizpideak eta beste alde batetik ere hor daukagu egiteke oraindik ere edo garatzeke oraindik ere euskal ikus-entzunezkoen eta euskal zinemaren lege propioak bai garatu eta bai onartzea. Izaskun Rekalde zendu da aste honetan baita ere, pantailak euskaraz ekimeneko lehendakaria eta bozeramailea baita sustatzaile nagusia ere, mugimenduaren arima bere kideek aste honetan nabarmendu dutenaren arabera. Hainbat izan dira, pantailak euskarazek azken 2 urteotan egindako lorpenak eta eskakizunak. Eta besteak beste, ikusentzunezkoen legearen aldeko borroka egin dute, euskaraz kontsumitu ahal izateko, bai azpidatzita eta baita bikoiztuta ere. Izaskun Rekaldek utzitako ondareak bere horretan segituko du, eta zalantzarik ez dugu urratxe gehiagore etorriko direla. Bide horretan, aste honetan bertan jakin dugu, datozen egunotan estrainatuko dela animazioa euskaraz, eta tira, superheroiak ere bagara askotan, zinema euskaraz kontsumitu ahal izateko, kasu honetan baina, superlehoiak izango dira. Superheroien familia. Enekien motor baimena zenuenik? Ez daukatek. Bagoaz! Halaxe, Izaskun Rekalde bezalako emakume handiek lortutakoen bidetik, laster izango duzue pantalla handietan, superlehoia. Itxaron! Orduan etorri eta... Superleoi da! Bere nortasuna isilpekoa da. Inork ez dakin orden benetan. Neu izan ezik, izan ere neure aita da. Eta hau, neu naiz, Edmik. Superleoiren lana batetik bestera igarotzen da eta ni hurrengoa naiz. Superleoi berria naiz.
superlehoi bat da, supertxigoagoa dirudit. Ez zara superheroia, Hedwig. Norbait fidagarria aurkitu behar dut. Trebatu nazakizu? Noiz agintezke? Guztiok daukagu zerbait, benetan maite dugun zerbait. Bideojokoak! Zure superboterea aurkitu dugu. Superheroien familia. Enekien motorbaimena zenuenik? Ez daukatik. Bago! Esku bat nahi dut. Emaidazu esku bat. Nahi nuke esku bat, Emaidazu. nahi nuke esku bat, Ni bai, zorioneku. nahi nuke esku bat, zorioneko bat, libre egin azan, askatu gabe. Amore eman ondoren, erruak erre baino lehen. Esku bat, bide seinale, tala batean, haizea alde. Araztako itzeran, milaka hitz ditu, ziurtatzen da, eta zibur berritu. Bizipoz marra, amaigabekoa, ni bai zorionekoa. Eutxillon faxismoaren kontra. Bart Arratseko elkartaratzeko irudiak dituzue horiek, Donostiako Antigua auzoan elkartu dira, Jon Aranburu Donostiarraren lagun eta senideak gogora ezazue, koma egoeran dagoela, maiatzaren 28ko hauteskunden asteburuan bertan, jasandako eraso fascista baten ondorioz. Oraindik ere, ikerketarik ere ez da sikira zabalik erasotzat hartuz gertatutakoa. Eutxillon faxismoaren kontra. Maiatzaren 27 arratsaldean gertatu zen eskuin muturreko erasoa, herrialde katalanetako lagun talde bat izan zuten helburu eta bertan zen hain zuzen Donostiako hiritarra. Ordutik koma egoeran, Burgosko erietxean eta senideek justizia eskatu dute. Aste honetan bertan gainera, Berri egunkariak lekukotza jaso du, gertakizunak zehatz mehatz azaldu dituzte senideek eta zalantzarik ez da, etzela izan tabernako borroka bat, baizik eta aurrez prestatutako erasoa. Iñaki Petxarromanek analisia kolpez kolpe antenatikaten. Lagun baten testigantza, berarekin Sorian egun hori pasatzea suertatu zitzaiona, eta honek argi eta garbi adierazten du, beraiek partida horren zai zeudela, behaien lagun batzuekin, Katalan talde bat orbitalde zeuden, Numantzia eta Korneia, eta hango lagunekin zeuden partidara joateko zain, lasai taberna batean, eta hor nunbait 60 lagun burua estalita zuten, 60 lagunen erasu bortitza jasan zuten. Jon Aranburu tabernara sartzeko eta babesteko gogoa edo nahia izan zuen, baina hor nunbait tapoi bat egin zen atean eta ezin sarturik kanpora irten zen korrika eta hor nunbait harrapatu zuten, ez? Zauriak guztiz larriak, ez? Hilzorian egon da, ematen dut pixka bat arindu dela, baina oraindik koma egoeran dago, eta, gogoratu behar da, oraindik ere, kasua ez dago, ez da kasurik, ez dago ez atxiloturik, ez dakigu ikerketa ere oso ondo nola da hon, eta, pentsa dezakegu olako eraso baten ondorioak, izan barko liakela ondorio polizialak, ez? Naiz eta gu ez gehan hasiko hemen polizia aldarrikatzen, baina ondorio polizialak askoz
azkarragoak eta gogorragoak izan beharko dirakela. Aitor Zabaletaren kasuan euskaldun baten bila joan ziren preseski, eta kasu honetan badirudi katalanen bila joan direla, eta tartean bi euskal herritar edo harrapatu dituzte, edo euskal herritar bat kasu honetan zauritu larri utzi dutena, baina azkenian oso testu inguru eta emaitza antzekoa da, kasu honetan momentuz eta zorionez, eta espero ezagun gerorako ere heriotzi gabe geratu dena, baina oso gertu egon dena eta dagoena, beraz, lehenengo gauza ea Jon Aranburu laizter osatzen den eta ospitaletik etxera etortzen den, Alaxe joan zaigu astea, eta hedabideetako langileek seguru guk esandako ere izenpetuko dutela. Zen olako egunak, eta aizuen, Nafarroan honezkero, parlamentuan geroa baik mantenduko du, bertako lehendakaritza, ikusteke PSNek aldaketa gauzatzen utziko ote duen, udal askotan balizko itunen menpe izango direlako alkatetzak, eta kasu gehienetan zirt edo zart egin beharko dute sozialistek. Gipuzkoari dagokionean, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE gobernatzeko prestatzen hasiak dira, ikusteke batzar nagusietako lehendakaritza horrekin zer gertatuko den, Bizkaian aldaketa handirik ez da espero, baina zer gertatuko ote da Durangon esate baterako, Euskal Herria Bilduri alkatetza kenduko ote diote, baina Araban izango da interes puntua zalantzarik ez, biharko egunean zehar, besteak beste, Labastida bezalako udalak Alderdi Popularrari emango ote dizkio Eusko Alderdi Jeltzaleak Arabako gobernagarritasunaren trukean ikusteke, eta zeresana eman duten adierazpenak, besteak beste, Labastidako buruzagi edo zerrendaburu jeltzaleak aurreratu baitu, ez duela aurrera segituko, baldin eta Alderdi Popularrari emango bazaio alkatetza. Ezaguna da, Edu Barinaga. Bueno, el sábado a la 1 del mediodía hay un pleno y todo está por ver y entonces saldremos de dudas y sabremos que realmente el Partido Popular se hace con la alcaldía o no. Aste honetako beste lerroburua turrarekin lotuta, edo bat baina gehiago esan genezake, deigarria egin zaigu ikurrinak zaletuen artean banatzeko, ahalegina egingo duela, Eusko Jaurlaritzak, EITB eta Kutxabankek lagunduta. Eta txamponaren beste aldean berriz, ertzaintza zer gertatuko ote da turrarekin, Urkulluk esan du lan baldintzak hobetuko dituela, baina kritika zorrotza ertzaintzaren baitako ustezko mugimendu asindikalari. Alaxe ba, ez da ez girori falta, eta batean eta bestean lerroburuak aste honetan, eta datorrenan ere, alaxe etorriko zaizkigu. Aktualitateak ez digu txiki egingo ez. Eta aurreneko galdera hasteko eta behin, betaurreko horiek zer dela eta panorama iluna ikusten duzuelako, ala Sanferminetako gau pasarako prestatzen hasiak zaretelako? Bueno, betaurreko hauekin ilun ikusi daiteke ez eguzkitakoak direlako, agian gainean dituen edo duen kaka guztiarengatik. Sanferminetako... Bai, beste modelo bat? Badugu. Gauza guztiendako, badugu. Urte osokoa eta gero Sanferminetako gauza, baina nahi baldin baduzu hau datorren astean mintzatuko gara, zeia kasi-kasi, Sanferminak ere hor ditugu, baina gaurkoan badugu zertaz hitz egin, eta joe... Bai, hori bere galdetu nahi nizun, ze nola uler genezake, akaso hizkuntza gertuago batean, batetik, ustez, boterea daukana, Txibite Anderea dugu, baina Usue Barkos aurrez aurre du, haure lehendakari izandakoa, eta edozein modutara ezena eseriko, horrezko aulkirik ez baldin badu, zer gehiago. Euskal Herria Bildu badirudi guztiek izan edutela bere lagun, baina parranda konkretuetarako bakarrik, ezta? Ez egun orakoan badazpada, ea gaizki esaka hasiko ote zaizkien. Nola ikusten duzu?
Ze betaurreko tokatzen dira honetarako? Betaurrekoak ezakit, kontua da, atzo gauean, lokartzekotan nengoela eta esaten nuen. A ber, nola azaldu daiteke, mundu guztiak ulertzeko, ze montre gertatzen ari den Nafarroko gobernuan. Bueno, edo etorkizunekoan edo izan daiteken. Eta esan nuen, eski, honek badu eskola bateko patioaren antza. Hor daukagu, Esparza eta UPN, ze besteak ja dira estremoa, goazen geratzera Esparza eta UPN-erekin, dela bere aitak dirua du eta uste du edo zer lortu dezakeela horregatik, baina hortxe dago, ez? Hor, bere sekitoarekin, eta jazta. Gero daude, klase batekoak, ez? Hirugarren C, hirugarren D barkatu zen, ez dago Euskal abecedarian, orduan, hirugarren D. EH Bildu ez, direla guaiak, baina hortxe daude, eta batzutan, zuk esan duzun bezala, parranda elkarrekin egin dezakete, eta gero daude, klase bateko, ez, 3Ako popoak, ze, klaro, 3A da lehenengoa. Eta hor, egongo litzateke txibite nahi duela izan, klaseko eta eskola kontseiluko ikasle ordezkaria, eta, klaro, hortxe daude ere, bere klaseko edo kurtso osoan popoaren lagun onenak izan nahi dutenak, hau da, geroa bai, eta Usue Barkos, baina, klaro, hemen ze pasatzen da, hauek popoaren lagun onenak izan nahi dutenak ere, beste klaseko 3Dko hoiekin, EH Bildurekin, badakizue, kanpoan gurasoak elkartu egiten dira, oporretan elkarrekin joaten dira, ja, adina dutenean, nerabeak direnean elkarren artean parrandaren batera elkarrekin doaz, baina, klaro, popoaren lagunak izan nahi dute, ez? Hor ikasle kontseiluan egon nahi dute, eta hori, eta bueno, gero badaude, popoekin jolastu behar dutenak eurak gutxi direlako, ez? Eta agian, saskibaloiko partidu bat ezin dute jokatu, azteko agian popoak edo beste klasekoak edo dirua dutenek okupatua dutelako zelaia, baina gainera ez dira, ez da, 3-3 aurkako partido bat egiteko aina. Eta horre izango zen, zurekin Nafarroa, eta hortxe dago koska. Koska galanta, eta ikusi duzuen bezalaxe, jeroglifikoa ere bai. Ustez, irudikatu dugu eskola publiko Nafar euskaldun bat, ezta? Eta bertan, maila ezberdinetakoak, aberaskumeak, aberats euskaldunagoak, privilegio ezberdinak jokoan, ikusteke, edo nola ere, txibitek zer erabakiko ote duen eta txibitek erabakiko ote duen besteak beste. Edo nola ere, Nafarroa eta Iruñea batera aztertu behar ditugu, horretan zalantzarik ez dugu, lankide eskatuko diogu. Aitzakia gisa, Koldo Martinezi buruz hitz egin beharko dugulako besteak beste. Koldo Martinez eta bere WhatsAppa, hau Iruñe hainbatetan aipatu dugu, baina benetan kanpainako une gogoan garrietako bat izan da, zalantzari gabe. Escríbeme un WhatsApp. Este es mi número. Irakurri nahi zaitut eta elkarri entzun eta pentsatzen duzunaz hitz egin. No tengas vergüenza, Eta galdera da, Koldo Martinezen WhatsAppak zutan segituko du, zua izan du inoiz? Txil Mafiakoek idatzi diote azkenik, berarekin Joseba Tapiak bezalaxe bertsioren bat egiteko. Koldo Martinezek zerbait erabaki dezake, ala bere burua aurkeztu hirugarren bide gisa. Asironek esan du ez da? Ondo ulertu baldin badut. Ez, baina, utziko didazue, honetaz hitz egiteko jarri behar dut nire koroa, ze gogoratu ezagun, nire hautagaitza. Nafarroko herriko buruzagi 5.0 delako, Iruña Astitz, Arkakuso. Indarrean dagoela, baina ez dakit Koldoren WhatsAppa zutan jarraituko duen, nirea ez. Ez da Twitterreko, Instagrameko, TikTokeko, Twitcheko, DM-ak, hau da, mezu pribatuak, zero, a ber. Mesedez, ez esan, hirugarren bidea, hirugarren bidea. Hirugarren bidea, matematiketan 27 zinegotzitatik 3 dauzka geroa baik Iruñean, alde handiz, hasiron aurretik, baina sakrifikatzeko prest. Edo nola ere, hau benetan gerta daiteke, estenatoki hau aintzat hartzekoa da. Zakit, koru horrek ematen dizu alako argiztapenik?
argiztapenik ezakit, baina azken ordukoek edo gaurko egunean zehar gertatu direnek, akaso bai eta hor argi geratu da, esan duzun bezala, Seironek hirugarren bideari ezetz esan diola. Azkenean, hasieratik erranduten moduan, aukera bozkatuenaren aldeko apustua egingo dutela aipatu zuten, eta horretan berretsi izan dira egin dituzten prentsaurreko eta interbentzioetan, ez? Prentsan hala entzun ditugu, hala irakurri ditugu, eta ikusi beharko da azkenean zer gertatzen den asteburu honetan, baina dirudienez UPNek jarraituko luke aginduan, Ibarrola alkate izango ote dugu, hori ikusi beharko dugu, baina nik ja ezakit maleta prestatzen hasi edo zer. Akaso eskuinak berriz ere, Nafarroako gobernua eta Iruñeko udala eskuratuta, matematika horiek errazago egiteko aukera ere izan dezakete, 4 urte barru, baina 4 urte luze izan daitezken horiek. Iruñe, zer gehiago daukagu kontatzeko? Nafarroak askorako ematen duelako, San Ferminak gertu ditugu, ekaina bizi gara, uztaila aurretik, zer gehiago dugu kontatzeko? Bueno, dakizun bezala ekainaren 28 arrotasunaren eguna da, eta hilabete hau egon ohi da, ekimenez antolatuta, eta tartean hemen baditugu Nafarroako ekainaren 28ko plataformak antolatutako egitarau kristonoparoa, eta kontua da, aurrekoan berrian irakurri eta Euskal Herria Irratian entzun ahal izan genuen Ana Jaka idazlea, izan ere, antolatutako egitarau paro horren barruan badago narrazio erotikoen inguruko tailer bat, non antza denez udalak, Iruñeko udalak, Enrique Maia eta UPN, orain arte Navarra Suma horren sigla hoien barruan agintean dagoen udalak, ez omen du tailerra hau diruz lagundu. Eta egia da, idazleak aipatzen duenaren arabera, ez dutela udaletik, zer ofiziala jaso zergatikan zentsuratzen den, ez? Ze azkenean berak, Ana Jakak berak aipatzen du, hainbat hitz eta hainbat termino nolabait armairu barrura sartzen ari den, eta sartzen ari doa gutxinaka Iruñeko udal honek LGTBI mugimenduaren eta feminismoaren zer ikusia duten terminoekin bereziki. Bai, beti jakin izan da, ofizialki gainera, Navarra Suma bezalako eskuineko alderdi bat ez dela izan, ez bereziki gay, les, trans mugimenduaren lagun eta euskalduntzalen lagun ere ez. Horregatik ez dute itzuliko ez da, Navarra Suma, Nafarroak gay horretara, txiste supertxarra hogei ondoren, Iruñe ekainan gaude, baina eskailera batetik bestera, uztailari begira jarri behar dugu, txupinazua, ezakegun hori izango den alkate, osasunak Europan ere ez dute batzuk gogoko, ikusteke, Florentinok bota beharko dute du txupinazua pasa honetan. Tira, eskalerika hori, guazen ikustera irudi batzuk, hortzak zorrozten hasteko. Dale, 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 dale. Gutxiago falta dela, Iruñe, baina nik uste urte osoan zehar ospatzen dituzula San Ferminak eskalerika ez baldin bada, erraldoien ensaio edo ez dakit, udal bandaren ariketak, kale jirakeren seatu beharra, peinak ere, ez? Karta pisutxu guzti horiek ere, nolabait gierrak ere atondu behar direlako.
San Ferminen atari honetan ezin dugu aspertu. Eztabaida non dago? Zezenketekin ze demontre pasako da, zein txutxumutxuak edo bintzate buru usteak zeintzuk dira. Ze euskaldunak bestela ezakegu, ezakit, bizitzen parranda bera ere, ez da gauza bera, ez badago eztabaida sakonik. Noski. Aspalditik ematen den eztabaida bat da, ez? Zezenketen aurkako plataformek eta sarek mai gaineratzen dutena, ez? Azkenean, Iruñean eskuinak beti izan da San Ferminak berdin zezenak. Eta nahi ala ez parte bat dira, baina ez dira San Ferminak, zezenak ez dira San Ferminak, handikat gauza askoz gehiago daude. Baina egia da, zezenak parte bat direla, momentuz, ez, baditugu entzierroak, entzierrilloak gauean, eta gero zezenketa bera. Bueno, hori dela eta Iruñerriko zezenketarik ez sareak datorren ekainaren 24ean, larun bata, eguerdiko 12etan elkarretaratzea deitu du Iruñeko udaletxean, pixkat, ez tabaida oraindikan areagotzeko eta nolabaiteko elkarretaratzea egiteko, ez, eta esateko. San Fermin batzuk nahi ditugu, baina zezenketarik edo zezenik gabekoak. Baina, esan dudan bezala, San Ferminak zezenak baino gehiago dira, osea, egia da, zezenketetara, geroz eta jende gutxiago ez, peinetako jende gutxiago duala, sarrera asko geratzen direla saldu gabe, eta nik uste dut hor klabea dela ordu horietan, zezenketa irauten duen ordu horietan, 6-etatik 9 doan ordu horietan, egitara oparoa egotea. Adibidez, pilotara joaten garenak geroz eta gehiago gara, ez? Agortzen dira segituan sarrerak, eta orain eramaten dena eguneko parranda da, ze gainontzeko urtean zehar badago gaueko parranda. San Ferminak eguneko festa direla, hori ondo aintzat hartzeko kontua bada, eta egun guzti horiek irauteko ere, tradiziozko otordu horiek mantentzea ere bai. Ikusteke zezen plazak ea nola resignifikatu daitezken, ezta? Pixka bat kontzeptu hori ere modan dagoen honetan, akaso nork jetxi beharko luken, ondar gainera, eta zezen plazako giro herrikoi hori, eguzkitan egoten den giro herrikoi horrek ere, zer nolako alternatibak izan ditzaken, aberaskumen gotorleku ez izateko zezen plaza publiko horiek ahaztu ez dezagun. Iruña Astitz, motorrak berotzen, oraindik ere tarte bat geratzen zaigu, uztailaren 6 horretarako, bukatzeko, ohiko galdera dugu, baina garrantzitsua da. Zorioneku, zara, alaxe datoz egunak, ala sentitzen duzu? Beti, gogoratu, zeharraroa, zorionik gabe Nafarroa, eta irribarrerik gabe, Arkakusoa edo Iruñe. Hori da. Bueno, placer bat. Beste behin ere, laster batean hemen naizetugu, kolpez kolpe antenatik aten analisi tarte honetan, ez ezazue ahaztu. Analisia ikuspegi edo betaurreko azido batzuetatik ere interesgarri izan daitekeelako eta buruari eragiteko informazio eta tresnak eskaini. Placer bat, atoran astean gehiago.